Ongi etorri, tokiko garapenerako politiketan izan dugun azkeneko jardunaldi honetara, mintegi honi amaiera emango dio nahi. Denek zaitzen duzu euskeraz? Euskeraz egiten dugu. Euskaraz. Formari ez? Bale. Azkeneko mintegi honetara, Ainoa konbidatu dugu, eta, pixkat gogoratzeko, egon zinetenak egon aurreko jardunalietan. Lehenengoan, Pako, garapenerako politikak, baina modu orokorrean munduan zehar egiten diren enfokea eman zigun, ez? Gero, Franciscokin, bigarren mintegian Bizkaian, Oasaldean egiten den eramaten ari den politiketan eta, garapenen agentziei buruz hitz egin genuen, eta orain, Bizkaia pasako gara, Bizkaia eta Gipuzkoa aldean, zabuzte, ez? Bizkaia. Baina, Bizkaia, zer pikere dago, hirugarren gerturatze honetan Bizkaiako ikuspuntua ikusiko dugu. Horretako, Ainoa onbidatu dugu, Azab Fundazioko zuzendaria, 2005 urtetik. Eta, hor, agentzia horretako zuzendari izan baino lehen, enpresen finantzan, enpresen sustapenean eta geroiak askuntzan, ez? Izan zinen, horrek izan duzu esperientzia, eta, hiru alde horietatik esperientzia ezberdina ekarriko diguzu, espero dugu, ez? Eta, esandakoa, ez? Harrera bero bat emango diogu, eta hasi da. Eskerrik asko, Aitor. Lehenengo eta bat, eskerrik asko, gonbidatziarren, eta Leartibai eskualdeko esperientzia zueri esplikatzeko aukera emotiarren. Leartibai kokatuko dugu dagoen, hemen dagozu argazki batzuk, igual herri batzuk ezagutuko duzu ez, eta kokapen bezala ikusi behar dugu Leartibai 12 herri txiki dagozela, herririk handizenak Lekeitio, Ondarroa, Markina, igual ezagutuko duzu ez, 26.000 biztanle gara, eta, badaukagu ehuneko 8,84 langabezi tasa. Konparatuta Bizkaiaz eta Euskal Autonomia Erkidegoaz, nahiko langabezi tasa bajua momentu honetan. Leartibai eskualdean daukagu zen sektorerik eta importantienak diraz, lehenengo sektorean, arrantza eta agrikultura edo nekazaritza, konparatuten badugu Bizkaia eta Euskal Autonomia Erkidegoko datuakin, ikusten dugu agrikultura edo nekazaritzan gure langileen ehuneko 1 dagozela lanian, Bizkaian ehuneko 0,6. Arrantza munduan Ondarroko portua daukagu lez batez be, ehuneko 6 ia hortzen dabil lanian. Eta gero daukagu industria bat, industria nahiko pisu handiako gure eskualdean, ehuneko 33ko presentziarekin. Langileen ehuneko 33ak industrian etxen da lan. Eta konparaten badugu Bizkaikoarekin ehuneko 19. Orduan esan aldugu gure eskualdean nekazaritza, arrantza eta industria dirazela sektorerik eta importantienak. Orduan, azalduko dutena da garapen ekonomikoa, garapen lokala zelan lantzen dugun gure eskualdean, Leartibai eskualdean. Eta nahi izan du diapositiba hau jarri ikusteko zelan 26.000 biztanle garin, hemen 20.000 inguru, antzekotasun batzuk aldugu zela auki, igual itxasua daukagu, baina antzekotasun industria ere bai, eta konparatzeko zelan egin dugun bilbide egin dugun garapen lokalian Leartibai eskualdean. Lehenengo jarriko dutena da oso labur antecedentes edo ez da aurrekariak ikusteko, ez dela izan, garapen agentzia egon dela 12 urte sortu zen, baina 12 urte baino lehenago ere garapenean alde eskualdeko eragile askok egiteben lana, ezta? Orduan esan aldugu
60. hamarkadan hasi zala eskualdean ikuspuntutik garapen ekonomikoan lan egiten. 60. hamarkadan Mondragoneko kooperatibak etorri zirean Lehartibai eskualdera, bertan finkatu zirean 4 bat kooperatiba, eta hori izan zen, pizkat motorra, bultzatzen hasi zena eskualde horren garapen industriala. Mondragoneko kooperatibak etorri zirenean langileak biharben, jendia biharben euren ezagutzak edo gaitasun berezi batzukin. Momentu horretan gure eskualdean ez egoen pertsona gaiturik industrian lan egiteko. Orduan, kooperatiba horren ekimenez sortu zen Lehartibai ikastetxea. Markinan dagoen Lehartibai ikastetxea. Ikastetxe hori orientatu zen, bebai Mondragonekoa da, eta orientatu zen sortzen zeuden kooperatiba horrentzako laneskoa prestatzen. Orduan hori izan zen, hasia edo, 60. hamarkadan, toki garapenaren inguruan. 80. hamarkadan kooperatiba horrek hazten doaz, indartzen doaz, eta Ondarroko portua ere indartzen doa, poligona industrial bat egiten da, eta gutxinaka industria indartzen doa gure eskualdean. Ordu arte gehiago zan arrantza eta nekazaritza, ezta? 80. hamarkadan egiten da lehenengo plan estrategikoa, eskualde mailako plan estrategikoa, parte hartzen dabe erakunde desberdinak, baina ikusten da ez dagoela erakunde bat lidergo hartuko duena gero plan estrategiko horreri tenka egiteko, ezta? Orduan, Lehartibai ikastetxeak esaten dau, berak egingo dela arduradun plan estrategiko horrena, eta erabakitzen dau eskualde horretan gero eta garrantzi handiago duten industria, polimeroen industria, kautxoa eta bestalde batetik elikagaien industria, kontzerberakin eta erlazionatutakoa, horren inguruan estrategia bat aurrera eramatea, ziklo bereziak eta jente espezializatua formatzea arlo horietan. Eta gero berak erabakitzen dago bai, ekintzailetza, enpresa berrien sorrera martxan jarri behar dela, hori bultzatu behar dela, eta Lehartibai ikastetxeak hartzen dago horren testigua izango genuke. Orduan, historia guztionetan ikastetxea izan da, hasierako hasia jarri da bena, eta gero hortik sortu gara, gero azalduko gotezen beste erakundeak, orain gabiltzanak desarrollo territorial edo desarrollo lokal horren inguruan lanean, ezta? 2000-2005 urteen artean sortzen da Azaro Fundazioa eta Garapen Agentzia. Bi entidade sortzen dira eskualde txiki baten, biak helburu berdinarekin. Eskualdearen garapen ekonomikoa. Orduan, hasierako momentu baten bizkate ezin egona, nola konpondu, baina lortzen da, akordu bat edo konbenio bat egitea Azaro eta Garapen Agentziaren artean, elkarrekin eskualdeko garapen ekonomikoa bultzatzeko. Gaur egun ere, vigente jarraitzen dau akordu horrek, eta elkarrekin egiten dugu lana, plan estrategiko bateratu baten barruan, Garapen Agentziak turismoa, komertzioa eta autoenplegoa bultzatzeko, eta Azaro Fundazioak industriarekin zerikusia handiagoa duen, lotura handiago duen ekintzailetza eta enpreseri laguntzen. Holan daukagu banatuta, baina danok plan estrategiko baten barruan. 2006 urtean definitu genuen Esperantza 2013 proiektua deiturikoa. Hemen beste plan estrategiko bat zen, eskualde mailakoa, eta erabaki zen ekintzailetza munduan lan egin behar genuela, enpresa berriak sortzeko horretan buru belarri jarri behar ginela, eta dauden enpresa kompetitiboak edo lehiakorragoak izateko lan egin behar genuela, ezta? Orduan jarri gendu zen helburu batzuk, eta 400 lanpostu sortu genituen, 206 enpresa berri, eta 350 proiektu landu gendu zen, existitzen ziren enpresekin, berrikuntzarekin lotutako proiektuak. Orduan, 7 urte hauetan, Esperantza proiektu horren barruan, emaitza hauk lortu gendu zen gure eskualdean, 400 lanpostu sortu gendu zen. Baina ez bakarri guk, nintxa azalduko dut, nortzunen artean egin genduan guzti hau. Baina batez be, gure lan hilduak 3 hauek. Lanpostu sorrera, aktibidade berrien sorrera, eta dauden enpresak lehiakorragoak izateko ikerkuntza eta berrikuntza proiektuak enpresa hauekin lantzea. Orduan, 2010 eta 2015 artean inauguratzen da Lehartibai berrikuntza gunea, eraikuntza berri bat,
nun bertan batzen garin eskualdearen garapen ekonomikorako lanean gabiltzan erakundeok, leku berdinean gaude horrek ere harremanak estutzen ditu ezta, eta azken batean berrikuntza gune hau da un centro de emprendimiento, innovación e investigación. Bertan gaude berrikuntza, ikerkuntza eta trebakuntza eta ekintzailetza arloa eskualdean lantzen dugunak, denok elkarrekin. Eta bebai berrikuntza gune hori da aztegi bat, edo bibero de enpresas bat, ez da sortu berri diren enpresei eta bertan kokatzeko laguntza izan dezaten. Orduan, hito garrantzitsu bat izan zen, eraikuntza hau egitea, eta denok bertan elkarrekin lanean egotea. Hau izan da pizka bat historia, 70. hamarkadatik kooperatibak hasi ziranetik, gaur egun berrikuntza gunean daukagun nukleo hori, ez da nukleo sendo hori, eskualdearen garapen ekonomikoan lanean dabilena. Urte guzti hauetan, da egondan ibilbidea, ez da? Eta galderari badako zuen, moztu, igual bizkor banoia edo nire hizkuntza, Orduan, 2020 begira, zer egin dugu beste plan estrategiko bat. Lehartibai 2020. Lehartibai bioberdea deitu diogu plan honi. Eta orduan kontatuko dizuet pizkat, zelan egin dugun 2020 begirako plan estrategiko hau, eta zeintzu diren lanildo nagusiak. Ezagutzen duzue RIS3 Basque Country edo, hau da, Europatik datoz eskualde edo komunidade autonomo bakoitzerako, zertan espezializatu behar den eremu bakoitza. Euskal Herria, adibidez, espezializatu behar dela esaten dago Europatik, energia, fabrikazion avanzada eta biociencia salud. Hiru arlo horretan, espezializatu edo izan behar dela berezitasuna eduki behar dau Euskal Autonomia Erkidegoak Europak esaten duenaren arabera. Orduan, guk hartu genuen hori, hiru lerro horrek, Euskal Herriari eragiten dioten hiru lerro hori kontutan aukita marko general bezala, eta ezagututa azken batean gure enpresen análisis de la competencia del tejido empresarial, ezagututa gure enpresen gaitasunak zeintzuk dira zen, egin genuen hausnarketa bat, gonbidatuta erakunde desberdinak, esaten da modelo de la cuadruplerice, ez da azken batean erakunde publikoa gonbidatu gendu zen. Entidades de conocimiento, ezagutza erakundeak, ikastetxeak, ikerketa zentrua, gure eskualdekuak, bebai gonbidatu genuzan banakakuak, eskualdeetan parte hartu nahi izanen guztia, eta enpresak. Guzti horren artean, kontutan izan da Europati datozen lerro estrategikoak, eta kontutan izan da gure eskualdean daukaguzen gaitasunak, identifikaren duzan eremu batzutan nun izan behar garen desberdinak beste territorio edo beste eskualde batzuekiko. Orduan oso garrantzitsua da eskualde bakoitzaren berezitasuna edo noruntz jongo dan, ezta? Eta guk erabaki genduan, denen artean, eskualde guztien artean, lau lanildo hauek izango zirela jorratu behar dugu zenak. Sortzen dugu zen enpresa barrizak, eitzen dugu zen proiektu barrizak, junbiartiraz orientata, alde neurrizan, eremu hauetara. Guk proaktiboki lan egingo dugu, eremu hauetan enpresak sortzeko. Gero beste eremu batzutan da sortuko diraz, eta oso ondo horretan ere lagunduko dugu. Baina garapen agentzia eta azaro bezala, indar guztiak jarriko duguz, hemen izaten espezialista, ezagupena hemen arlo honetan jasotzen, eta enpresari laguntzen, dibertsifikatzen edo beste aukera berriak topatzen arlo hauetan. Zeintzu dira arloak? Osasuna, osasuna hiru ikuspuntutik, health, ezta? Esan genuen ikusita gure enpresen gaitasuna, gaitasun teknologikoa, gaitasun komertzialak, ezagututa gure eskualdea, ikusita los sectores emergentes datozenak, ezta? Azterketak egina, ikusten genuen osasun sektoreruntz juten badira gure enpresak, aukera gehiago aldabela auki, etorkizunean jasangarriak izateko, ezta? Orduan esan genuen, osasuna baina nola ulertuta. Osasuna, nuevas aplicaciones de las tecnologías locales. Gaur egun, gure enpresak dauken gaitasunak aprobetxata, osasun munduan zer aldabe egin. Daukagu adibide garrantzitsu bat, enpresa bat gure eskualdekoa oso indartsua dena, enpresarik eta lanpostu gehien daukozena, automozio sektorian zentratuta dagona, ezta? Eta berarekin batera egin dugu, berak dibertsifikatea automozioan jarraitzen dau, baina beste aktibidade berri bat sortzia osasun arloan. Beren kapazidadeak, berak daukozen makina diraz, inyekzion de plastiko, ez? Baina automoziora orientata.
Induguna da, inyekzion de plastiko hori osasunean nun aplikatu alda, zertan aplikatu alda. Eta urte askotako lana egin da gero, lortu da produktuak merkaturatzea kateter batzuk plastikoa zeindako kateter batzuk eta tal. Eta gaur egun 15 lanpostu sortu dauz osasun arloan. Ezkat ikusteko, bai. Beste alde batetik daukagu elikagai osasuntzuak. Daukagu zelez enpresasko elikagaietakoak, batez be kontserberak eta daukagu zelez, eurak bai gabiz lantzen, eitzen da bezen produktuak osasungarri hauak izateko. Zen merkatuan balio erantzi handiago alda auki osasungarria dan proiektuak. Orduan, gabiz, bai, bertako enpresakin, plater prestatuak adidez, 3. adinari zuzenduta. Berdelakin egin ongaroko portuan hartzen berdela, omega 3 asko dauko, eta plater prestatu berezi baten osasungarria dana 3. adinari. Era horretako adibideak pinitza egual hogeto bertzen da, ezta? Eta bestalde batetik turismo wellness, turismo osasungarria. Turismoa ez da izan sektore oso indartzuan gure eskualdian. Kostaldeko horretan, lepitxon edo bai, baina ez da industriak aurki dago eskualde mailan pisu handiago. Baina badakigu, badauko zena, baliabide eta garrantzitsu batzu, turismoarentzako baldoguzenak erabili, ez da, turismoerako. Orduan, ikusitzen daukagu zena ur termalak, edo daukagu kostaldea, daukagu elekeitea da slow food, daukagu espila bat, ingrediente edo osagarri turismo osasuntzu bateruntz gure eskualdia ere alduguna bideratu. Orduan, osasunaz lotuta, 3 eremu horretan, eitzen dugu proaktiboki lana, proiektu berriak eta sortzeko eta gure eskualdia horretan izateko desberdina, beste eskualdietatik. Proiektu bat behar da belako eskualde bakoitzak, 20-20 zer nahi dugu izan bagu, erreferente honetan. Eta azkena, berrizago da buru ekonomilak, ikusten genuan hondakinen asuntua jasangarritasuna, zerren hondakinak, guzti horrek asko arduratze bezala gure enpresa bai ez da. Eta orduan beste lerro bat ireki dugu, azterketa bat egin dugu gure eskualdian sortzen dira zen hondakinena, eta ikusi dugu hondakin horrek erabilgarri dira zela adibidez, enpresa batek sortzen da bezen hondakinak beste gauza baten erabilgarri dira zela. Eta orduan analizi hori egin da gero, gauz ikusten hortik, negozio aukera berriak sortzeko aukera askoan dira zela egon, hondakin horrek aprobetsatuz. Orduan deitxu dotzagu, Blue Economy Systemic Design, eta horren egabiltza, hondakinen erabilerarekin lotutako enpresa berriak sortzen. Orduan, 20-20 begira, Lea Artibai, honetan, áreas de especialización de la comarca. Euskal Autonomia Erkidegoan modura fabricación avanzada de energía eta biociencias, gu honetan izango gara desberdinak. RIS3 horren barruan, Europatik datozen lerro horren barruan, honetan. Rekia? Orduan, horren atzian, ze helburu jarri dugu, ez beti kuantifikatzen dugu helburuak. Gero, igual ez dugu nortuko horri dugu zen helburu potolo horrek, ez da? Baina behintzat, bidea hori lortzeko behar dugu lana. Jarri dugu, poner en marcha 170 nuevas actividades empresariales y generar 450 empleos. 20-20 begira. Hori da gure helburua. Crear y dinamizar una comunidad de emprendedores de 250 personas. Gure inguruan, edo urte hauetan gure gandik pasatzia 250 ekintzaile. Desarrollar 350 proyectos de mejora competitiva con las empresas de la comarca. Enpresakin lanian, euren lehiakortasuna hobetzeko. Proyectos de cooperación, innovación e internacionalización con el fin de incrementar en un 5% el empleo en estas empresas. Eta 5.000 horas de formación especializada en las siguientes áreas: creatividad, innovación, liderazgo, tal. Orduan, honek diraz, 20-20 begira, gure eskualdian, esan dute zen lerro estrategiko horrek jarraitzuta lortu nahi dugu zen helburuak. Aberdanak ez diraz esango osasunaz relazionata, bitxi batzu. Horretan nengu lan, baina beste arlo batzutako enpresape bai sortzen lagunduko dugu, eta honen nahi duguz lortu. Honen lerruan. Nori zuzenduta dago guk eskaintzen dugun laguntza guzti hori? Gure eskualdi aztertzen dugu lehen bizkatatu dut
genduan maparen kompetentzia, zera zuek egiten zaudetena, ez da eskualdeko enpresak ezagutu, ez da hori da oinarria jakitzeko zer dauko benetan gure eskualdian. Guk Lehartibain daukaguz 1866 enpresa, planetarek kontutan hartuta, 7.800 bat lanpostu sortzen dabena, baina horretatik pisu gehien dauke horrengo 6 baliokate hauek. Turismoa gero eta indar gehiago hartzen ari dana, esan dute modura nekazaritza, nekazaritzan oso enpresa txikinak, gehienetan familiarrak dirazenak, eta margen estuak eta nahiko estu da bizena. Gero daukagu ekipamentu industrialak, omen dagoz enpresa handiagoak, hotza, berua, argiztapena, era horretako 25 enpresa baina lanpostu asko daukenak. Daukagu transformación de kautxo, eta horretan gara momentu honetan referente gure eskualdian, kautxo eta polimeroen inguruko transformazioan, batez be enpresa handi bat dagolako lanpostu asko daukona, kooperatiba dana, daukaguz horrek enpresa handia kooperatiba dira gehienak, bertakoak. Gero daukagu metal sektorian enpresa handi bat, beste guztiak oso txikia dirazenak, eta arrantza, batez be Ondarruko portuan, eta beren inguruan mugitzen den lanpostuak 1000 bat lanpostutara heltzen dirazenak. Orduan, guk estrategia horre definitzerako orduan, egin duguna da, lehenengo azterketa bat gure eskualdian ze enpresa eta ze baliokate dago zen, eta bakotxan gaitasunak ezagutu duguz ondo, eta hortik abiatuta egin dugu hausnarketa hori. Nortzo gauz guzti honen atzian, noren helburua da 2020 hori, ez da, Lehartibai 2020 hori. 4 entidade gauz berrikuntza gune horretan. Lehen esan duten, eraikuntza horretan, 4 entidade, 4 erakunde gaude lanean, ez da. Alde batetik, Lehartiker, zentru teknologiko bat da, Lehartibai ikastetxetik sortutako zentro teknologiko bat, bertako irakasleak hasi ziren ikertzen, eta hartu dau volumen bat non ikastetxetik kanpo eratera den, eta zentro teknologiko bihurtu den, batez be eskualdeko enpresa material arloan eta polimeroekin harremana dauken enpresak eta elikagai enpresari zerbitzuak emoteko. Ikastetxetik sortutakoak. Bestalde batetik daukagu Lehartibai garapen agentzia, esan dugun modura, garapen agentzia, turismo, merkataritza eta autoenpleguara bultzatzeko lanetan aritzen da. Daukagu Lehartibai ikastetxea, trebakuntza, batez be prestakuntza zikloetan eta ez arautuan espezialista, eta gero daukagu Azaro Fundazioa, ekintzailetzan eta lehiakortasuna hobetzen, baina batez be enpresa industrialauak dirazenakin. Orduan, lauron artean daukagu definiduta Lehartibai 2020, lauron artean lortu behar duguz helburu zenbaki potolo horrek, eta gero bakotza dauko beren gestio plana horreri erantzuteko. Orduan esan dutenean 350 proiektu ikerkuntzakoak, asko Lehartikerrena dira, ikerkuntza zentroarenak. Beste asko berrikuntzako dirazenak guk ere egiten duguz, gara zanduko dutez adibide batzu. Orduan, garrantzitsua eskualdia ondo ezagutzia, eta gero aukitzea erakunde sare bat eskualde horren garapenerako elkarrekin lanian dagona. Eta beti batek lidergoa hartzia, ez da? Kasu honetan, Azaro Fundazioa da lidergoa eramaten duena. Orduan, sarrera bezala ikusi dugu historia, ikusi dugu etorkizunean nora nahi dugun heldu, eta egingo dutena da aurkezpen txiki bat Azaro Fundazioa zer dan eta zeintzu dirazen egiten ditugun lan edo aktibidade nagusiak. Orduan, gara fundazio pribatu bat, irabazi asmorik gabekoak, eta gure misioa da, azken batean, gure eskualdeko enpresa eguna sendotzea. Bi modutara, enpresa berriak sortuta, ekintzailei lagundu enpresak sortzen, eta bestalde batetik dauden enpresak indartzen lagundu. Bi bide horretan, hori da gure misioa. Eta daukagu zen, erronkak 6 honek diraz. Lehenengokoa da, irakurri modute, innovación y diversificación del tejido empresarial, daukagu zen aktibidadiak beste aktibidade batutara zabaldu. Bigarrena da, promover la transferencia tecnológica hacia las empresas de la comarca, zentru teknologikoetan eta dagoen ezagutza enpresetara eraman,
hori da beste gure lan bat. Hirugarrena, llevar a cabo una labor activa de observatorio, hau da, behatoki lanak egin, behatu etorkizunean tendentziak nondi datozen, sektore emergenteak nondi datozen, informazio hori enpresari bideratu alizateko. Bai? Laugarrena, atraer y formar a personas con actitudes y cultura para la innovación. Ikastetxeekin eta lan asko egiten dugu, umiak, ja sustapen kultura edo ekintzaietasunera hurbiltzeko. Ikastetxe mai badaukagu, eta eurakin, urtero egiten dugu ekintza batzu, ekintzaietza bultzatzeko umiakin ja txikitatik, ezta? Bosgarrena, fortalecer la cultura de la cooperación, elkarrekin lan egitea eta hori indartu, ezta? Azken batean guk eskualdeko erakunde eta enpresa guztiak ezagutzen dugu, orduan askotan konexioak alditu egin, ezta? Sinergiak bilatu eta kooperazioa bultzatu. Eta ser una entidad referente en la dinamización de proyectos para el desarrollo socioeconómico de la comarca. Hau da baraitze egin duguna. 20-20 begira, Lehartibai eskualdea norutzkoan behar daben, hori pentsatzen, guk hartu horren testigua eta gu izan hori bultzatzen duena. Hone diraz, gure lanlerro estrategikoa. Eta orduan, zer egiten dugu, ezta? 3 ataletan, promozion empresarial, hau da, enpresa sorrera bultzatu. Lehenengo blokea horizko daguna, enpresa sorrera lagundu. Innovazion y mejora competitiva, dauden enpresen lehiakortasuna hobetzen lagundu. Eta bestalde batetik behatu, zaindu ze gauza berri aldiren egon guretzako interesgarriak direnak. 3 lan lerro hauetan egiten dugu lana. Alderarik edo badago izan, edo bizkorrek bandila du. Orduan, engo dutena da, bakoitzetik pare bat azaldu zer egiten dugun, ezta? Lehenengo, hor, intraemprendimiento ekartzen abena, azken batean, gu 2002 urtean sortu zen Azaro Fundazioa, eta lehenengoko 5 urtietan ez genuen lanik egiten enpresekin. Egiten genuen lana, ekintzaileak etortzen ziren gure gana laguntza eske, enpresa bat sortu nahi duen edo nor etortzen zen atejoka, etortzen zenari, zerbitzu bat eman, berarekin, azterketa egin, bideragarritasun plana egin, eta enpresa sorrera laguntzen, ezta? Hori izan zen lehenengo 5 urtetako ibilbidea. Baina gero, esan duten Esperantza 2013 proiektua definidu zanean, ikusi genduan enpresekin hasi behar garela lanian, ezta? Eta hor, lehenengo genuena zen, eskualdeko enpresa traktora edo bultzatzailearen gana joan, eta esan, hemen gaude zuri laguntzeko, nahi baduzu, lehiakortasuna hobetu edo zerbaitan laguntzea nahi baduzu. Eta justo momentu horretan, enpresa traktora horretan, jarri zuten pertsona bat, hain modan dagoen ez da, gestor de la innovación, berrikuntza teknikaria edo. Enpresa horreri, aktibidade berriak laguntzeko eta holako perfileko pertsona bat jarri zuten. Eta momentu horretan ez zuen ekipo hori barnean, bera bakarrik, ez? Orduan esan zuen ez az lamia, ez? Honek etorri dira, nirekin batera, talde bat osatuko dugu, eta lagundu niri ikusten enpresa honek beste ze sektoretaruntz dibertsifikatu alduen. Eta horra ziginen berarekin batera, ikasten, eta bera ikasten, gube ikasten, eta elkarrekin lortu genuen 6 urte eta gero, osasun arloan beste negozio aktibidade bat sortzia, ezta? Eta ikasi genuen guzti hori pentsatu genuen, alzela beste enpresa batzuetara bebai aplikatu. Eta orduan sortu genuen metodologia bat, IT deitzen dutzaguna, Innovate and Transform, eta orduan jartzen duguz 10 pauso garrantzitsuenak, enpresa bat jarraitu behar dabenak, negozio berri bat sortu nahi badu. Eta guk horretan lagundu aldi ogula enpresa hori. Orduan, intraemprendimiento esaten denean hori da, barne ekintzailetza enpresak beren eguneroko aktibidadetik gain, beste aktibidade berri bat sortzeko horretan laguntzen diogu. Orduan, hor behian dagoz, enpresa batzuk lanian gabiltzanak prozesu horretan, dibertsifikazio prozesu horretan. Eta esan behar da, sortzen diren gure eskualdian, sortzen diren enpresa gehienak direla enpresak sortutako enpresak. Ez banakako ekintzaileak sortzen daben enpresak, normalian diraz, merkataritza edo autoempleoko enpresa txikia, baina enpresa industrialak jatorria dauke enpresetatik. Eta hori izan da, horra ziginean, eta hori izan da,
emaitzak lortzea bideratu digun ekintza bat, ezta? Barne ekintzailetza bultzatzea enpresa hauetan. Beste lerro bat, azken batean da, etortzen diren banakako pertsoneri laguntzea enpresa sortzen. Oso gutxi dira, ez dakit hemen mugimendu asko dagoen eta enpresa edo ekintzaile asko dago zen, baina gure kasuan gutxi. Zuzan mikroenpresa autonomo mundu horretan da. Bai, gure kasuan ere, bai, garapen agentziaren kasuan, igual urtean 40 bat ekintzaile egoten dira, dendak sortu eta horrenak sortu, autoenplego, elektrizistak, igeltzeria, ez? Baina gure kasuan enpresa industriala, ukitzen dugu igual 3. Eta 3 horrek sortzeko, igual urtebiko epe baten, ez da? Orduan, asko kostatzen da. Baina horretarako ere, badaukagu eskaintza bat, etortzen denan ekintzailea, lagundu bideragarritasuna egiten, garapen teknologikoa behar badu lagundu norek egingo duen garapen teknologiko hori, eta daukagu aztegi bat, bertan kokatzeko ere bai. Orduan, ekintzaileekin jarraitzen dugu, baina asko kostatzen zaigu ekintzailetza hori, kultura hori, zabaltzea. Uste dut, leku askotan gertatzen den oso da dela, Bai, eta gaina hemen ekintzaileza zuzen asko izaten da, baita ere, komertzio, mundura edo, eta baina eskualde honetan gertatzen da, komertzioaren ardua daula, ustulina poden gara komertzen kategoekin, eta galtasun dixen da. Bai, hori da. Bale. Beste bat, helen esan dutena, ez da, hondakinen mundu horretan sartzen hasi gara, ez da? Ikusten baduzue, hango partian modelo de producción lineal edo esaten dena, ez da? Sartzen diraz materia prima edo lehen gaiak, industriara, produzitzen da, eta hortik hondakinak ateratzen da, eta orduan daukagu pilo bat hondakin, ez da, azkenien pilo bat diru, eta hondakin, aprobetxatu da zati bat, baina beste guztia hondakin bihurtu da. Orduan, hortik, nahi duguna da aldatu diseinu sistemiko deitzen den honetara, ez da? Azken batean, sartzen dira lehen gaiak, baina sortzen diren hondakin horrek erabiltzen diraz beste negozio batzutan. Dauden negozioetan edo besteran negozioak sortu hondakin horrek aprobetxatuz. Orduan, momentu honetan, oraindik hasi berri gaoz, eta egin dugu azterketa bat, ze baliabide daukagu zen gure eskualdian, eta zeintzu dirazen sortzen dirazen hondakinak, eta adibide konkretu bat lortu duguna, Lehartik erreaz batera, zentro teknologikoaz batera, badaukagu eskualdian gaztagile batzuk, ez? Eta gazta egiten denean, laktosuero edo ura edo, ez da, hori hondakina da, berez, ez da erabiltzen ezaterako botaten da, eta ganera oso kutsagarria da, eta, ez da aprobetxatzen, ez? Orduan, Lehartik errelikagaiak, zentro teknologikoak egin dabena da, laktosuero horretatik produktu bat atara. Gaxure deitu diona, eta gaur egun komerzializatzen dagona. Zautzen duzue? Bai, ez dut. Bai, ez da? Orduan, hondakina eguneko unian aprobetxatzen da, zertarako balio erantzi balortzeko eta beste produktua merkaturatzeko. Orduan, ikuspuntu horregaz, nahi duguna dain, gure eskualdian aber, zelan aldogun aprobetxatu sortzen diren hondakinak. Alik eta neurri handirenean. Gari batean hartzainak jokitze dezan txerrikumia. Eta horrekin hasi, eta antza oso janari potentia da. Bai, erabiltzen zen elikatzeko animalizape bai, baina azkanerako askotan emon da elikagai hori txarra zen animalientzako, bai. Eta orduan, erabilida produktu bat etarateko. Zelan okurritu zaigu guri produktu hori eitzia, ez da? Ez da izan, de repente, behatoki badaukagu, lehen esan dutena, behatzen dagona observatorio, eta observatorio horretatik identifikazan Noruegan produktori egiten dela. Orduan, Noruegara junginan, Lehartik errekoa junzinan, bertatik ekarri zuten produktua, eta hori oinarritzat hartuta, hemen egin dute berdin kopiatu. Beste modu batera ateratzen da, beste sabore badauka, baina azken batean da, behatoki lanetatik identifikatu aukera bat, gure eskualdean hondakin hori aprobetxatuz, beste negozio bat sortzeko. Momentu honetan, ez da sortu enpresa berri bat, egin duguna da, gaztagileeri beste diru sarrera bat sortu eta lehiakorragoa izatea albideratu. Azken produktu hori zer da, jendearentzako konsumo... Bai, delikatezen moduko produktu bat da, eta delikatezen dendetan eta egoten da, untatzeko edo horrela, eta
momentu honetan gaude hitz egiten sukaldari famatuekin, berai ere mondotzago probatzeko, eta berai ere egiten rezeta batzuk, erabilita gaxure hori. Ez dauko gaztazaporerik, Ez duten tofe, gusto, puntu azula, horrelako zaborerik hartu, bada unta eta horan jateko, edo besteran sukaldatzeko ere balio du. Adibide bezala, zelan nahi dugun diseinu linealetik sistemiko batera pasatu. Ze ezberdintasun ere gaur proposatzen dana eta ekonomia zirkulararen inguruan. Bale, ekonomia zirkulara hor sartzen dugu. Azken batean, guaz eginen honetan, diseinu sistemiko honetan, kanpotik izan genuen aditu baten laguntza, ezta? Eta aditu hori izan, bera lehengo sektorera edo enfokatzen zen, ezta? Orduan, ekonomia zirkularra da antzekoa, baina industriara orientatuta, badakizue. Orduan, hemen gaude bebai, lehengo sektorean eta landagarapenerekin batera lanian, eta ekonomia zirkularraren bidez, industriara bebai. Dena da berdina, hemen sartzen dugu. Blue Lab deitu diogu, eta Blue Lab horretan sartzen da diseinu sistemokoa eta ekonomia zirkularra. Horain dela gitxi egon gara Holandan, bizita baten. Holandan da azken batean ekonomia zirkularraren gunea edo zentroa, eta bertan egon gara Innobaskekoekin batera, bizitatzen erakunde desberdinak nola egiten duten lan, ekonomia zirkularraren inguruan. Baina oraindik asko ikasteko daukagu, Beti, bihurtu zaio. Bai. Beste bat, lankidetza. Lankidetzan ere fokoa nahi izan du jarri, ezta? Azken 3 bat urteetan bagabiltza enpresen arteko lankidetza bultzatzen. Mota desberdinetako lankidetza. Ez da zer ikusten, ez da? Baina lehenengokoan ekartzen dago cooperación entre empresas que componen la cadena de valor de un producto. Hau da, hartu dugu adibidez, daukagu pentsu fabrika bat gure eskualdean, animalientzako pentsu egiten dabena, ez da? Eta pentsu fabrika horretako gerentea etorri zen gure gana, esaten, sektorea gero berakadan doala, beren bezeroak edadez zarrak edo direla, eta itxi egiten dutela eta ez dagoela relebo generazional, ez da? Orduan oso arduratuta, margenak oso txikia direla ganaderoenak, ez da? Orduan berari pentsua errezten diotenean, gero ordaintzeko arazoak eta tal. Orduan zerbait egin behar dugula sektoreri indartzeko. Orduan zer egin genuen, mahai bat sortu, sektoreko eragile desberdinekin pentsua egiten duena, granja bat duena, mataderoa eta distribuzioa. Denak mahai baten elkartu, eta denon artean pentsatu genuen azken produktuari, merkaturatzen zen azken produktuari, zelan aldiogun balio erantzia eman, kontsumitzaileak gehiago ordaintzeko prest egon dadin, eta lortzen den margen hori, sektoreko balio jateko erakunde desberdineten artean banatzeko. Orduan gu egon gara dinamizazio prozesu horretan eta laguntzen beraiei zertan bereiztu daiteken azken produktu hori. Eta orain dela 2 urte hasi ginen eta ja merkaturatu da untxia da kasu honetan. Untxi bat, con alimentación vegetal eta Euskal Herriko untxia. Eta horrek saltzen da, distribuzioak saltzen dau pizkatxo bat garestiago eta horrek albideratzen dau produktoreak margen gehiago izatea beren produkzioaren gaitik. Orduan, esaten dutenean, cooperación entre empresas que componen la cadena de valor. Sektore baten onurarako denak elkartzea, denen artean lan egiteko. Eta, ez da erraza izan, azken batean batzuk bestien hornitzailea dira, batzuk bezeroak, eta horregoten da, beti tiraia floja, baina, gabize hori egiten, ez da? Beste kooperazio mota bat, cooperación entre empresas de un sector. Kasu honetan, esan dut, metala dala gure sektoretako bat, ez da? Metal kaldereruak, soldadura, mekanizatuak, ez da? Enpresa txikiak, 20-15 lanpostu, batzuk 10, 7, era horretakoak. Orduan, joaten ginen beraiekana, eta beti esaten ziguten bardina, ez da? Banaka joaten ginen, esaten ziguten, nire fakturazioaren 80% da enpresa bultzatzaile traktora honentzako. Egiten dudan lan guztia honentzako da, denetan, nik egiten dudan guztia fagorrentzat, egiten dudan guztia ikautxo honentzat. Orduan, dependentzia maila oso altua enpresa indartzuen gandik, ez da? Denen kasua zen hori.
Eta bestalde batetik egiten zituzten lanak balio erantzi gutxikoak. Enpresa hundi horrek planoa eman, eurak egin, eta ja, ezta? Ingenieritza bakoak eta balio merkeak, balio erantzi gutxikoak, ezta? Orduan, guk hori ikusten genuen, euren artean kompetentzia ziren, juten ginen batera, bestera, euren artean kompetentzia. Eta zaten genuen, arazo hau denentzako berdina da, baina banaka bagoaz, banaka ez daukaten nahiko baliabiderik beste merkatu batzuetara juteko, balio erantzi handiagoko proiektuak egiteko, orduan, bide bakarra da elkartu, denak elkartu, eta denen artean indar gehiagorekin dituzten erronka horreri aurre egiteko. Orduan, hartu genuen telefonoa, deitu, eta hau datorre, albokoa dator. Nik uste dut, etorri zirala lehenengo aldiz, beste kompetentzia zekitelako etorreko zela, ez? Orduan, hori izan zen engantxe, nada de formula magika. Hau dator, ordu nibe bai, hau dator, horrela, hori izan zen arrazoia. Orduan, orain dela 3 urte ja sortu genuen mahai hori, eta gaur egun elkarrekin egin dute katalogo bat, batek igual zuen la máquina láser, el otro tenía, pues no sé qué máquina, eta denak elkarrekin katalogo oso kompleto bat lortzen dute, oferta erakargarria bat egiteko enpresari eta beste merkatu batzuetara joateko oferta kompleto horrekin, ezta? Orduan, bazken onerain dela 2 urte identifikatu zen Frantziako Toulouse inguruan alzala izan erakargarria enpresa horientzako, eta inoiz eskualdetik urtemarik, de repente Frantzia da. Eskualdetik urtemez, eta denak elkarrekin, Frantziako feria azoka bat identifikatu genuen, eta bertara jundiraz urrian izango da 3. urtea, elkarrekin, katalogo bateratu batekin, danen oferta eskaintzen. Eta orain erabaki dabe denen artean, komertzial bat hartuko dutela, Frantziako merkatuan, sakontzen laguntzeko. Kompetentzia, eta gaur egun ere kompetentzia diraz, eskualdeko enpresa batera doazenean, Fagorrera, kompetentzia diraz. Enpresa baten aurrekontua eta besteren agertzen da Fagorren. Baina, eskualdetik kanpo joateko, elkarrekin egiten dute lan. Da gero beste 3. bada, cooperación liderada por la empresa. Kasu honetan da, enpresa bultzatzaileak dauke proiektu bat, baina proiektu hori lantzeko bihar dabe beste erakunde batzuen ezagupena. Adibidez lehen esan dutena, automozio sektoreko enpresa bat, eta nahi dau dibertsifikatu osasunera, baina berak osasun arloan ez dago ezagupenik. Berak ezagutzen dago ondo automozioa, baina osasunian ez. Orduan, guk lagundutzagun adibidez, Cruces Hospitaleko mediku batekin kontaktatzen, eta mediku hori ekarri enpresa horretara, eta berarekin lan egiten. Edo, bebai ekarri dutzagun, Fundazio Matia, 3. adineko zentru bat, bertako zaharren behar izanak eta ezagutu, eta arek ekarri enpresara, eta hortik, bebai, merkatua ezagutzeko. Orduan da, kasu honetan, proiektua berez, enpresa bultzatzaile batena da, baina, bihar dabe, merkatu ezagupena edo, beste, esperto da deitu batzuen ikuspuntua. Orduan, laguntzen diegu, identifikatzen nortzu diren esperto horiek. Horre dira, enpresekin egiten ditugun kooperazio lerroak. Eta orain dela 6 hilabete, Bizkaiko Foru Aldundiari egin genion propuesta bat, edo proiektu bat aurkeztu genion, esaten, kooperatu behar dutela ez bakarrik enpresak, baizik eta gu bezalako erakundeak ere bai, ezta? Orduan, gu eta Durangaldea, Jungara Bizkaiko Foru Aldundira, eta esan dutzagu, proiektu bat aldaben finantziatu, non Lehartibaiko enpresak eta Durangaldeko enpresak elkarrekin kooperatzeko bideak jarriko ditugu. Eta horretan gabiz, erakundeen arteko kooperazioa enpresak kooperatu dezate. Beste maila baten. Bale? Bai? Lortu dugu finantziazioa, zika aurrera bai. Bale. Beste arloa da, zaintza lehiakorra edo, vigilantzia kompetitiba. Behatoki lanak egiten duguz proaktiboki Azara Fundaziotik. Hau da, ezagututa gure enpresak dituzten gaitasunak eta interesak, egiten duguna da negozio aukerak bilatu. Bai? Askotan, bilatzen du negozio aukera bat, joaten ginen enpresara, ez du nahi, hori askotan gertatu zaigu, ezta? Orduan,
egiten genuen pilo bat lan, behaketa lan, eta informazio asko lortzen genuen, ezta? Eta informazio hori tratatzerako orduan, erabiltzen genuen Ester edo Access edo tal, ez? Eta orduan zen ingestionable. Ezin genuen hainbeste informazio, era horretako soporte batetan landu. Orduan, egin genuen guretzako, gure behatokirako, erabilgarri izateko, software edo aplikazio bat sortu, nun automatikoki gai baten inguruan agertzen bada berrire bat interneten, automatikoki nire ekarriko didan. Ez nahi zibili behar ni horri guztietan sartzen eta bilatzen. Egunero, astero ipini dugu ostiraletan, heltzen automatikoki nik nahi duten gaiaren inguruan publikatu den edozeri buruzko berriak, ezta? Orduan ja lan hori kentzen dit, bilaketa lan hori. Berria dauzkat, berri horretatik egiten lehenengoko kriba bat zer da niretzako interesgarria eta zer ez. Eta interesgarria dirazenakin boletin bat egiten dut, lan talde baten aztertuko den informazio hori, eta hortik emango diogun informazio hori proiektu itxura, balio itxura, bai? Orduan, egin genuen softwarea guretzako, guk behatoki lanak hobeto egiteko. Zer gertatzen da, gure enpresak, konturatu zirenean tresnak daukagula, esan zutela, beragintzako ere balio duela. Orduan, aldaketa batzuk egin, eta zigara zerbitzu hau enpresen eskura jartzen. Informazioa jaso, eta informazio hori balorizatu du, balioa eman proiektutan bihurtzeko. Eta orduan, egia esan, ez ito handia daukagu, eta, enpresa bat dira batzuk, baina azken aldian, pilo bat enpresetan daude, implantatzen, ezartzen gure sistema hau, informazioa jaso, eta gero lan dinamika konkretu batzuekin, proiektuak ataratzen. Galdera, aplikazio hau edo garapenekin batera egin dezute, edo beraiek... Garapen dago erabiltzen gure aplikazioa. Aplikazioa gurea da, eta gero... Zuna jabetzan. Jabetzan gurea da buke garatu dugu. Enpresa handiak, pertsona dituzte lehen esan dudan gestor de innovazion hori behatzen egon behar dena, eta horren lanerako sistema oso erabilgarria da. Eta erabiltzeko muguri egongo lizake, saldu egiten dezute... Saldu egiten dugu, bai. Azken batean, Azaro Fundazioa egiten dena da, proiektuak aurkeztu Eusko Jaurlaritzara, Bizkaiko Foru Aldundira, Europara aurkeztu ditugu, bilortu ditugu aurten. Eta orduan, diru horrekin, ematen ditugu zerbitzuak, esan duten zerbitzuak, baina gero aholkularitza bezala ere ematen ditugu eta horrek fakturatu egiten ditugu. Gure eskualdera zuzendutakoak, alegintzen gara finantziatzen, diru laguntzetatik eta horrela. Baina eskualdetik kanpo ere, gero eta enpresa gehiago ezagutzen dutelez gure zerbitzua, eskatzen digute laguntza. Eta orduan horreri egiten diogu ja konsultoria edo aholkularitza bezala, ez dira gure eskualdekoak. Eta finantziatzeko modu bat da. Orduan, erraminta hau, tresna hau, asko erabiltzen da. Barrurako zen hasiera baten, baina nahi gabe, Garapeneko gerrantzi guten olako tresnak ere lantzen aizia da, baina garapen emarrun, ez? Usta beharrez berdin ez duela, horiek nola bait. Momentu honetan garapen dago gure tresna erabiltzen. Gero igual, baloratuko dute, beraien propioa nahi duten garatu, baina momentu honetan gure erabiltzen daude. Eta azkenengo zerbitzuan, Antena Internacional. Hau esperientzi bat izan dugu bakarrik eta ez daukagu baliabiderik momentu honetan bultzatzeko, baina buruan daukaguna da eta nahi duguna bultzatu, ezta? Azken batean egiten duguna da identificar proyectos testados en otros países, batez ere estatu batuetan ipini genuen fokoa, contactar con ellas y plantearles la posibilidad de comercializar y más tarde producir su producto en Europa. En Europa esan denean, Lehartibaiko enpresa batean nahi da esan. Orduan, hemen egin genuna da, ezagututa gure enpresen interesak, euren interesekoak izango dirazen negozioak bilatu estatu batuetan, osasunean ingenuan. Osasuna da gure estrategia bat, eta orduan, osasun arloan sortu berri ziran enpresak teknologia berriakin Europan ez da osenak identifikatu genduzan. Zertarako gero eurakin negoziatzeko interesatzen bazaie Europara etortzea, Europako merkatura etortzea eta bertoko enpresa batekin loturak egin. Orduan, hau egin duen saiakera,
identifika genduzan estatu batuetako enpresak, identifika genduzan gure bi enpresa, interesa aukenak, hasi ginen matxina egiten eta hor gelditu da. Orduan ez zitzaigun oso ondotara, baina uste dugu beste buelta bat emonda honek alduela auki rekorrido edo ibilbidea, ezta? Horren gurtietan indartu nahi dugun gauza bat. Eta zein izan zen blokeo egoera sortu zuen, interesik ez zuen, negatibaik enpresan aldetik, edo besteentzako igual txikiegi? Bai, ez, interesa bai alde bietatik, baina gero harremanetan jartzerako orduan, esan igual uste zana, edo estrategia aldatu ban bai bertoko enpresiak, denbora asko eramaten dago lan hori egitea. Eta orduan, handauko dokumentata, uste dugu oso interesgarria dela izan, eta hartu behar dugun beste erronka bada. Antena internazionala. Eta antena internazional, baina markinatik egiten dugu lana, ez dago inorreztatu batuetan, zino bertatik. Orduan honek izan dira, zerbitzu batzuk eskaintzen ditugunak, ezta? Eta, hemen ipini dut, resultados del último periodo estratégico, lehen aipatu dutez, baina Azaro eta Garapen Agentziak sortutako enpresa bereak, baina tarte horretan, 2002-2014 artean, ezta? 81 enpresa berri Azarotik, 150 leharti baitik, zen dugu komertzio eta enpleo erarretakoak dira zela, eta lanpostuak, 400 gora lanpostu sortu duguz, lapealdi honetan, honetako metodologia erabilita. Eta bebai, maitza bezala bebai, azken batian lortu dugun foro desberdinak eta sortzia eskualdean, ezta? Daukaguz, enpresa kooperatiboak dauke foro bat lortu dugu, gure eskualdeko enpresa bultzatzaileen foro bat sortzia, eta diru bat izten dabe, euren irabazizetatik urtero, sortu berri dirazen enpresari laguntzeko. Orduan sortzen dagoen enpresa bat juten da foro honetara beren bideragarritasun planagaz, inbertzio plan bategaz, eta esaten da, honik bihar dut, honen beste diru. Eta orduan, mai horretan, erabakitzen da, zelako laguntza ekonomikoa eman. Adibidez, enpresa bultzatzailea laguntzeko enpresa txikiegi. Ikastetxe maila lehen esan dudan, ez da? Sustapen kultura hori ikasleen artean zabaltzeko, badaukagu eskualdeko ikastetxeekin mai bat sortuta, eta bertan irailean urtero zertzen gara, eta egiten dugu plangintza bat, gazteen artean, ekintzailetasuna sustatzeko. Eta, merkatariakin ere mai bat dago, Lehartibei Garapen Agentziak eramaten duena, enpresa bultzatzaileekin beste bat, kooperatiba dira enpresa bultzatzaileak. Esan dutena, diru ematen dutena, kooperatibetako lehendakariak etortzen dira. Eta beste foro horretara gerenteak, elkarlana eta bultzatzeko. Turismoaren inguran ere badago mai bat, sortutako enpresa berriekin ere sare bat daukagu, elkarren artean ezagutzeko eta ekintzaile sarea deitzen dioguna. Eta, hainbat mai, eta hori ere aberastasuna da, ze azken batean, denon artean, gero definitu behar ditugunean lerro estrategikoak, 20-20 begira, denon artean konpartitzen dugu eta denok pentsatuta, ez da? Hor, udalek badute paperen bat edo tokatzen bat? Udalak daoz Garapen Agentzian. Garapen Agentzia daoz sortuta 6 udalerrirekin, 6 udaletxerekin. Orduan, Garapen Agentziaren barruan daude udalak. Esan ez da, Azaro Fundazioa aldiz mankomunitatea gozatzen dut? Ez, Azaro Fundazioa da erakunde pribatu bat, eta Azaro Fundazioan patronatuan dagoz erakunde publiko eta pribatuak. Adibidez, esan duten kooperatiben mai hori, kooperatiba guzti horrek Azaro Fundazioko patrono diraz. Ez gaitxo emoten dirurik, ortododia galderia, oso gutxi be patrono, baina, orduan horrek, Markinako udala bebai, Okamikako industrialdea, Lehartibai ikastetxea, bebai patrono, orduan diraz, entidade publiko eta pribatuak. Publiko nara digan, mankomunitatea. Mankomunitatea eta Markinako udala. Eta beste udalak ez? Ez, Markinakoa bertan gauzelako, beste udalak Garapen Agentzian. Markinako udala bietan. Garapen Agentzian eta Azaro Fundazioan. Garapen Agentzian 6 udalarek. Eta orduan, azkenengo diapositiba bat,
guk tokiko garapenerako guretzako klabe edo dirazen punto batzuk, ezta? Zer uste guk behintzat horrela egin dugu, ez da bizi sirve edo, guk egin duguna da, lehenengo puntua, modelo de gobernanza territorial. Hau zer da, lehen esan dutena, ez da, nortzuk egingo dabe lan, garapen ekonomikoan alde eskualde honetan. Lehartibai eskualdean ikusi dugu, lau erakunde nartian, Lehartibai, garapen agentzia eta azarro nartian, gagozela tiraka, garapen ekonomikoan inguruan lan egiten, ezta? Orduan, hori, modelo de gobernanza, norek eramango da lidergua, hau aurrera ateratzeko hori lehenengo ikusi behar da, ezta? Guk horrela egin dugu, Bigarrena, mapa de competencias del tejido empresarial y análisis sistémico. Hau da, ezagutu gure eskualdia ondo, ze gaitasun daukaguz. Mapa de competencias esaten dugunean da, enpresa guztia bizita, hortik ondorioaketara, egin dugu kadena de valor, zen dugu 6 sektoretan gure eskualdean batezbe dago enfokatuta do balioa, enpresa bakoitzaren handia direzena batezbe gaitasun teknologikoak eta gaitasunak ezagutu ondo, mapa hori egin. Eta gero, gu berria lehen esan duten analisis sistemiko, ez da beste ikuspuntu batetik ere aztertu dugu gure eskualdea, hondakinak eta zer rekurtso edo ze baliabide dauzkagu zen gure eskualdean ezagutzeko. Orduan, azterketa sakon bat ondo ezagutzeko nun gauden, ez da? Hirugarrena, auki behuna kondutan, estrategia de especialización inteligente del territorio. Hau da, zein izango da gure proiektua? Zein izango da gure desberdintasuna beste lekuekiko edo gure estrategia? Guk esan dugu, osasunian, eta gero, montxazi gara, hondakinen inguru horretan. Ez dugu nahi beste guztia ez dugu bultzatuko, por supuesto, danari lagundu. Baina, bereziki, gure espezializazio estrategia da, osasun arloan, gure enpresak bultzatzea eta horretara bultzatzea. Un proiektu bat izatea, ez da? Eskualde mailakoa. Laugarrena, azken batean, norbaitek egin behar dugu hori, ez da? Impulso a la promoción económica de la Agencia de Desarrollo edo azarro, berdin da. Ekintzailetasuna eta proiektu hori aurrera eta enpresa berriak sortu eta aktibidadia dibertsifikatzeko erakunde bat egon behar dela, garapen agentzia bat edo leku bakoitzean tokatzen dena. Gauzak ardura honik gabezti lapetza. Hori da, eta egin da. Eta bestia servicios de valor añadido. Guk ikusten dugu hemen askotan beste garapen agentzia batzuk eta guk ere euki genuen eztabaida 2006an, ez da? Proiektu Esperanza egin genuenean. Azken batean, garapen agentzia bat zarenean, egin aldozu, enpresen beharrizanak identifikatu, beharrizan horrek bideratu. Beste jente batek egiteko, aholkulariak ekarri, edo bitartekari egin, ez da? Enpresari errazteko proiektu hori. Gu 2006an erabaki genuen, gu izango ginela egingo genuena proiektuak ere bai. Ez dakit azaltzen zen. Gu izango, igual adibidez, enpresa bate behar dau, Frantziako merkatuan nahi dut ikusi aukerarik dudan, ez? Orduan, aldozu egin, ninaz garapen agentzia bat, eta lagunduko dizu, eta aholkulari bat bilatzen, hori egiten lagunduko dizuna, ez? Gu 2006an erabaki genuen guk egingo genuela hori, ez? Orduan oso pausu zaila izan zen, baina horrek ematen dizu ezagupen asko zera handiagoa eta harremanak sendotzea enpresekin. Eta hori guretzako izan da, lan asko eta zaila eta askotan ezin egin da gauzak ez, baina ikasi dugu pilo bat. Orduan horrek hartzen, servicios de valor añadido, eta hortik ateratzen dira aurkeztu ditudan programa edo proiektu danak guk egiten ditugulako. Eta zuek nola emantzen dute pausu egin, ja bide bat egin zen eukaten, esperientzia bat bai, eta horren ze izan zen, kontratatu zenuten norbait edo formatu zenuten barnetaldia, nola baite... Salto a la piztina, nik ez dakizelan egin genuen benetan. Egon ginen 5 urte ekintzaile laguntzen. 2006an egin duen reflexioa, dezain duen enpresakin hasi behar gara lanean. Eta perfil de empresarial ez denok, eta hor, ikasten, beraiekin batera. Lehenengo hasi ginen, claro, atea jota hasi guten irekitzen. Lehenengo ez da, norgaren bez, orduan, behatoki lan horrek egiten hasi ginen. Gu, azaroko pertsonak, ikusten, gure enpresentzat, nun egon aldiren aukerak, ez da? Orduan egiten duen txosten bat, eta orduan ja txosten batekin mazoz, begualatea irekitza errazago, ez da? Aukera bat identifikado zuretzat, guten zinen da, no le interesa ni por el forro, ni no te has acercado, ni lo que me interesa, ni nada. Baina, ikustenen gaitasuna daukagula txostena egiteko.
Orduan esateben, hori ez zait interesatzen, baina begiratu albana zuek, nos daban pistaz, eta orduan gero eta hurbiltasun handiago. Orduan, hasi ginen gu proaktibamente lan batzuk egiten, eta berez, ez zirenak baliagarriak enpresentzat, baina ikusi zuten nola orientatu ezkero, genuela egin baliagarria zen zerbait. Eta hori izan zen, hasteko modua. Bai. Zer zaudete? Hor, Azaro? 9. 9 pertsona baina. Azaro Fundazioan 9 pertsona eta Garapen Agentzian 4. Bai. 9 pertsona horrek, esan duten modura, Leartibai eskualderako burubelarren lanian, baina gero eta gehiago eskualdetik kanpo ere bai, aholkularitza modura. Azken batean, guk eskualderako sortzen ditugun produktu honek, eskualdean testeatu dugu belengo eta beraientzako, baina gero, elboka-boka eta tal, kanpotik, bai nahi dabe aplikatzea produktorek, eta orduan eskatzen badigute, bale. Baina ja konsultoria bezala du. Enpresentzat. Enpresentzat. Hau izan da, ezpena. Gero, udaren aldetik edo ze parte hartu? Esan ez du parte hartzen dutela Garapen Agentzian? Garapen Agentzian hartzen da parte. Azaro Fundazioan? Azaro Fundazioan udal batek. Udal batek, baina horregotia bakarrik ez da gero, pentsatzen dut, zuek norbait definitu dauzkozen estrategia horretan, bereik herri bezala, herri programan edo herrirako dituzten proiektu egiten, nolabait alineatuta dagoela eta nola da berai, estrategia horrekin bat eginda, gero norberak bere etxian, bere herrien nola burruk asko, azken batean bakotxak bere herria bakarrik ikusten da. Eta gure lana Garapen Agentziana da eskualde ikuspuntua egotia. Orduan guken behar dugu eskualderako lana. Gero herriak udaletxe batek, konkretu batek, eskatzen badigu konkretuki bere proiektu baten laguntzeko, proiektu txikia bada, egiten dugu. Baina proiektu handia bada, plus bat fakturatzen diogu. Bai. Ze azken batean gu gaoz, Garapen Agentzia eskualdeko proiektuak aurrera eramateko. Baina interes partikular baten gaitik bada bakarrik, ordaindu behar duen kuota, Garapen Agentziaren kasuan, ia 100% finantziatzen dabe patronatuen kuotak. Udalen kuota, udalen bidez dago, ez 100%, baina igual, 95 bai. 95 igual bai. Udalak zei udalerrien artean 4 lanpostu, Garapen Agentzia. Hor kasuan bai, Azaro Fundazioen kasuan ez. Horregaitik behar izan genuen aholkularitza, ze finantziazioa behar genuen. Oso begarra da, ikastetxe batek zer bultzada baina da. Ikastetxea. Izan da, oinarrizia. Ikastetxea hasi zan ekintzaileari laguntzen, ikastetxea hasi zan beren ikasleak hartu eta enpresa sortzeko bultzatzen irakasleak batera, eta gero eta pisu gehiago hartzen zuelez horrek, ezin zuten konpaginatu irakaskuntza eta ekintzailetza. Orduan ikastetxetik erabaki izan, ekintzailetza kanpora atera, eta Azaro Fundazioan indartzea bere bidea egiteko. Zestelan, ez zeukan baliabiderik nahi beste ekintzaietzara bideratzeko ikastetxeak. Eta erabaki izan, beste erakunde bat sortzea, hori bultzatzeko. Eta Leartikerrekin berdina, irakasleak ziren ikerketa proiektuetan sartzen zirenak zerbitzu teknikoak eskainiz enpresei, gero eta volumen handiagoa, eta orduan momentu bat heldu zen, kanpora atera beharra, bere bidea eta azten jarraitzeko. Nik uste horren garantzia da, ikastolen aurretik zertzen. Kooperatiba. Kooperatiba guztik sortu zutela. Kooperatibak sortu zuten ikastetxea. Eraikitzen jundan. Leartibai ikastetxea da Mondragoneko parte. Azarota ez, baina Leartibai ikastetxea da. Borontate batetik ez, eraikitzen prozesu. Eta gero kooperatibak, azken batean eskualdeko jente asko dago kooperatibetan, eta badauke ikuspuntu maila baten, eskualde ikuspuntua, eta eskualden garapenerekiko konpromiso maila bat badago. 8 langabezia. 8 langabezia. Oso nara. Bai, gero esan behar duguna da, 8 oso datu da, pizkat arraskaten badugu horren atzian, ez dira lanpostuak oso balio erantzia handikoak.
mano de obra indirekta askoko lana da, gero langabezian dagozenak portzentai oso altu badago RGI edo hori kobratzen, orduan langabezi gutxi baina daukogun lana ere, ez da kalitate oso handiko maila handi baten, orduan, uneko 8 bai, baina badako oso hori. Uneko 20 batekin konparatuta. Zer dugu zuen, uneko 20? Uneko 20, bai, botatzen dugu. Bueno, azteko, edo, no, aizki, zenete uneko 8, gero hori hobetzen jatea, Guk krisiko momentu txarrenetan, uneko 11, izia 12 heldu gara, langabezitaz. Uneko 12 heldu gara. Egia esan, gure enpresa kooperatibak krisia ondo eraman dute edo ondo, orduan beren inguruan dagozen enpresa txikiak ere, ondo. Hor esan ez duetere ikastetxen maila zutela, eta hor, ekintzaitza nola lantzen dezute edo pixkat... Hor dago programa, lehenengo hasi ginen 2006 urtean izan zen punto de inflexión, eta ikastetxeekin ere lanean hasi ginen, ezta? Orduan zer egin duzan zuzendari denak, eta ados jarri ziren, ekintza batzuk egin behar dugu zela, ekintzailetza bultzatzeko. Orduan, egin genduzan definitu guri okurritzen zaizkigun ekintza batzuk. Lehiaketa bat, enpresa batera bizita, sari banaketa bat, bideragarritasun plan bat egitea, ekintzaile bat eraman eskolara kontatzen bere esperientzia, Bizkat horan, sobre la marcha izan zen, ezta? Eta gero urte batzu berandu dago, Bizkaiko Foru Aldundiak etara zuen metodologia bat egin eta ekin deitzen dana, metodologia landuago bat, gurea baino, eta orduan aprobetxatu dugu bai, aplikatzeko ikastetxietan. Baina oso antzeko da. Lehen hezkuntzatik? Bai, lehen hezkuntzatik, DBH eta batxilergoan bai. Lehenengo hasi ginean, lehenengo urtietan DBH eta batxilergoa, eta azken urtietan lehen hezkuntzara bai egin dugu. Ekintza gutxi dira, egiten duguna da oso polita olako katalogo txiki bat edo, kalatxo deitzen da, kalatxo hori asko daukagu zen eta hartzen dugu hori, irudi bezala, eta gumeari urtero egiten dugu euskarri bat, non eskualdeko enpresetara eta hurbiltzeko, eskualdearen inguruko gauza, sektoreka, adibidez, urte baten turismoa, beste urte baten merkataritza, beste urte baten industria. Dolan, modu didaktiko baten irakasleak erabiltzen dute gero euskarri hori, umeakin lantzeko gure eskualdea. Adibidez. Bizkaiko Foru Aldundiarekin harreman hona duzue, proiektuetan eta laguntzeko. Bai, egiten duguna da Bizkaiko Foru Aldundiak ateratzen ditu diru laguntzak. Orduan, diru laguntza horren arabera guk pentsatzen ditugu proiektuak eta aurkezten ditugu, eta gero konkursora, lortzen dugu finantziazio asko Bizkaiko Foru Aldunditik. Eusko Jaurlaritzatik ere bai, eta orain Europako bidea gabize jorratzen, eta auki dugu berri honak, eta bai, 2 proiektu lortu ditugu europearrak, bai, gure eskualderako, bai, dirutxoa dator bai, posi gaude. Txapa, no? Eta oso anitza izan da, ez da pasan azteko. Bizkorre izan da. Horreko, beste foro mota da. Atera da, adibidez, lehen ez kompetentziak kooperatu edo kanporari, justo, bera, oartzondekoak ere gauza bera aipatu zen. Non zan, hemen Goierrin, ez? Iten zan da. Bueno, gauza replikatuak entzuten dianean, pues bera. Ez da posible izan bada, Baina, beste lekuetan egin bada, zergaitik ez da. Seguru bakoitzean da hola, bere historia, bere gatazka... Adibidez, Bizkaian, arratialdian, bebai nahi dute honelako zerbait egin ez da, han ez dago garapen agentziarik, orain dela urte batzuk egon zen, baina orain ez dago, orduan herri ekimenez edo, bertako herritar batzuk edo nahi dabe, arrateren garapen ekonomikorako lan egin ez da, eta gu gaude laguntzen beraiei, gure lehartibeko esperientziatik abiatuz edo, guri balio izan diguna, beraiekin errota edo sortu dute, olako erakunde txiki bat, eta beraiei laguntzen 20-20 begira zelako arratia nahi duten, eta herri guztia parte hartu da ben hori erakutzi dutena kuadrupleelik, eta metodologia horrekin eta
berri guztia parte hartuta, definitu diraz ja arrateren erronkak zeintzuk izango diren, eta ekainaren 21ean aurkeztuko da herriari zeintzuk izango diren erronkak. Eta, hor bebili gara. Bai. Eta, lehen aitzatu duzuna, nor doan noren gana, hau da, zuek enpresetara, enpresa zuen gana, claro. Proaktibidadia, urte asko kostatu da, enpresetan ateak irekitzea. Honerrez erreze kontatzen dut, baina ez da izan holan, Gaur egun bai, hartu aldugu telefonoa eta enpresa gehienetako arduradunekin zuzenki kontaktatu, baina hori kostatu da. Eta egin dugu proaktibidadik, zer egingo dugu enpresetara hurbiltzeko. Atea jo eta eman informazioa, ze egiten duzu, ordu beteko bilera eta gero zer, enpresak ez dut ezetarako, ez? Ordu nahi genuen ir, con un caramelo esaten duguna guk, ez? Zerbait eskaintzen, eta juten ginen da zuen azertatzen, izan, que no damos una, uste genuen, bueno, oneri ez da inyección de plástico y le puede interesar tal y cual, egiten genuen azterketa bat, baina, que no, si yo mi estrategia no es esa, si es esta, no sé qué, bueno, vale. Pero si tenéis alguna otra vez algo, pues venir, ez? Bueno, gu berriro, berriro. Azkanean, nolan, beraiek hasi ziren orientatzen, gehiago ezagutzen, eta, fokoa zentratzen, eta horrela hasi ginen, baina urte askotako lana, gaur egungo goerara heltzeko. Eta Zikautxorekin asko ikasi dugu. Justo izan zen guk erabaki genuen enpresak lan egitea, beraiek ere jarri zuten pertsona hori, negozio berriak bilatzeko, ez zuen ekiporik, eta izan zen, gukun, eta berak ere behar zuen laguntza, eta hasi ginen, baina ezer jakinarik, berarekin, dakizuna unibertsitatetik, merkatu azterketak egin, eta horrela ikasten, Ni beti gomendatzen dut hori, proiektuetan sartzea, enpresekin proiektuetan sartzea. Azkaztenen konfiantza sortzeko. Konfiantza da ikasi egiten da pilo bat. Zer komentu, gehor komentu duzu, leheartik garapen agentzia eta Azaro Fundazioaren artean hasieran bazegoela alako... Claro, gertatu zen, urte berdinean, ikastetxeak sortzen dago Azaro Fundazioa, eta sei udalerrik sortzen dabe garapen agentzia. Elkarren berri izan barik. Eta derrepente, eskualde baten, 26.000 biztanleko eskualde baten, bitxi iringito gauza berdina egiteko. Baina Markineko udala bi eta palima zegoen? Markineko udala bietan zegoen, bai. Baina momentu berdinean sortu ziren biak. Eta biak garapen ekonomikorako lanean. Premia ikusten zara? Premia ikusten zan, eta bi bidetatik sortu zan. Eta orduan, Azaro Fundazioak nolan ezin da izan, eta negoziazioen bidez, erabaki izan plan estrategiko bakarra egitea, eta banakatzea bakoitzaren eskumenak eta Azaro Fundazioak darama garapen agentziako gerentzia edo zuzendaritza. Eta horrela lotura daukagu. Garapen agentzian daudenak laura dira teknikariak, eta Azaro Fundazioko pertsona bat da teknikari horren zuzendaria. Bi entitate ezberdin izan da ere, Bi entitate ezberdin, baina leku fiziko berdinean gaude, eta zuzendaritza berdina dago. Egarria da, azkenean, Azaro fundazio pribatu bat baldin bada, berak zuzentzea. Berak zuzentzen dago. Kuriosoa da. Gu Azaro sartu aurretik zuzendaritzan, aholkularitza bateri zu kontratatuta dauken zuzendaritza, Bilboko aholkularitza bateri. Eta orduan udalak ikusi ben, Bilboko aholkularitza batek, ez dauko zentzurik, Bilboko aholkularitza batek eramatia garapen agentziaren zuzendaritza, ikusten dutenean, eskualdean dagoela, berton egongo dena egunero, eta proba modura, lehenengo proba modura, urte baterako, eman gaitzuen aukera, geuk edutia hori, eta jarraitzen dugu 10 urteia elkarrekin. Eta fizikoki ere, ni naiz Azaro Fundazioko zuzendaria, nire alboko mailan Lehartikerreko zuzendaria dago, eta nire aurreko mailan garapen agentziako zuzendaria. Eta danok, elkarrekin. Orduan, dan entzuten duzu, eta... Zuzendarien bulego. Ez dago bulegorik, danok, teknikari eta zuzendari danon ahaztuta, baina entzuten duzu 3 entidadean gauzak, eta orduan konexioak egitea errazago da, eta proiektuak elkarrekin egitea. Esperantza
proiektua Esperantza Eraikineti dator. lantegi. Bai, hor Lehartibai ikastetxeen onduan egon zen Esperantza armak egiten zituen enpresa, Esperantza konpainia, eta kiebra egin zen eta 400 pertsona gelditu ziren lanpostu barik. Momentu horretan, udaletxiak markinakoak eta Lehartibai ikastetxeak erosi egin terreno hori etorkizunean eskualderako onuragarri izango zen zerbait egiteko. Jakin barik zer, baina bien artean erdiz bana, erosiren lur hori. Eta azkanean handik pilo bat urtera, lur horretan, eginda eskualderako berrikuntza gunea. Eta eraikuntza horren jabia diraz, udaletxeak eta Lehartibai ikastetxea. Eta gu gauz hor, dokailuan. Baina erabaki izan egitea, Europatik eta Madriletik lortu zan dirua, eraikuntza hori egiteko, eta egin zan. Baina bat ez ere ez, ordan interrentuak ze bizio zaukaten, ez? Bizi, ba. Hainbeste pentsatu da, ze diru laguntza dut gomuntako? Subastara atera zan solar hori, eta subastara atera zanean, Lehartibai ikastetxeak eta markinako udalak ezaren guk erosiko dugu, etorkizunean zerbait egiteko. Igual hori interesatzera, bat ez ere bizio, ez? Ez egote inbeste ez dakin hondikan diru laguntza etorriko da uiteko, baizik eta hau egin nahi dugu, eta gero ikusiko dugu nola ez bat ez ere urtetara lortu zan dirua egiteko. Eta Iberoa ere bertan, ez? Bai, Iberoa bertan, eta Lehartiker Zentru Teknologikoko laborategiak ere bertan. Hitza ere hor dago, ez da? Lehen bai, baina nadatu eraz. Nahi duzuenean etorri, hori guzteen, eta erakutzeko dugu guztera. Etorri politia baina, bisita dakuteko. Ordu terdi, baina bueno. Ez baina, leku polititik. Oso, no? El berrikuntza gunea markinan. Markina zenean. Daniel, ekitxarra, kasualidades? Oso zaguna zai. Oarzo aldea gero bilitzetzen oso urruti ez dela. Baina... Min esker. Oso interesgarri izan da. Eta nik uste berriro ikustekoa eta... Zuenean mobiatzen dut. Eta denborakin sortzen dian dudak konsultatzeko. Bai, eske... dugula. Claro, gustu da zuen, nondik doazen, zuk esan duzu. Mintegi honetan, atea dira hitz batzuk errepikatzen direnak, eta ideia batzuk errepikatzen direnak, eta, lana eta bidatzeko, zunduta, urteak da matzaz. Urte, ja... Baina goza egin egin, eta arriskua dauz, eta lantasala piztina, eta txarto bada burrengoan hobeto, egin. Hori da, azken batian, guretzako klabea nintzat. Bai, da, puntekune kontu bat, ez? Bai. Lehenengo apuntatzen duzu eta ikusten duzun era, pues gero punteria zorrozten. Bai, ikasten, beti ikasten.